Ikerlariz inspektorea naiz. Gaur 2015ko aprilaren 21 da. Polizia etxetik deitu didate kasu bat argitzeko. Hiri erdialdera noa. Heldu naiz etxera. Korridorean sartzen ari naiz. Polizia bat dabil, atzera eta aurrera. Aurpegi txarra dauka, zurbil dago. Gelan sartu naiz. Gizonezko bat ikusten dut lurrean. Hilda dago. Poliziak esaten dit 4 susmagarri daudela. Elena, Ander, Esti eta Imanol. Galdeketa egingo diet. Lehenengo, Elena dator. Liburu handi bat dakar. Hau esan dit. Nik badakit nork hilduen. Gero, Ander dator. Kirol jantzia darama. Hau esan dit. Nik hildut. Ondoren, Esti dator. Errenka dabil. Hau esan dit. Anderrek hildu. Azkenik, Imanol dator. Leio ondora doa. Hau esan dit. Ez dute hil, ez Anderrek, ez Estik. Poligrafoaren proba egin diet. Erantzuna. Denek, Laurek, gezurra esan didate. Ez dakit nor den hiltzailea.